Rocha.info. Berriz ere, Euskaraztea antolatu dugu aurtengoan. NUPek Euskal Komunitatea indartzeko eta baita gure aldarrikapena plazaratzeko. Gara hilatzak bizi ditu Euskarak Nafarroan eta horren islagarria da Nafarroko Unibertsitate Publikoan Euskarak duen egoera. Denbora pasa ala NUPen Euskarak duen egoerak ez du obera egiten eta antza denez ez du obera eginen. 2019 amaitzen ari den honetan 2017 urtean NUPen ezarritako Euskara Planak amaiera izanen du. Eta tamalez, unibertsitateak ez du bertzerik egiteko asmorik. Orain dela bi ikasturte salatu genuen bezala, Euskara Plan hau ez zuen Euskararen egoera ez normalizatuko, ez hobetuko. Izan ere, helburu zehatzik ez zuen plan bat zen eta Euskara hirugarren mailako hizkuntza bihurtzen zuen, gaztelaniaren eta ingelesaren atzetik. Hau gutxi balitz, Nafarroko Unibertsitate Publikoak ez du plana osotasunean bete. Planak markatzen zituen helburuak Euskarazko kredituei dagokionez ez ditu bete adibidez. Uste dugu Euskara Plan berri bat behar duela unibertsitate honek benetan zitzoa eta helburu zehatzekin. Euskaldunon aldarrikapenei so eginen diona eta behingoz egoera hobetuko duena finean gure eskubideak bermatuko dituena. Azkeneko bi ikasturteetan ere NUPek ikasketa eskaintza igo du gradu berriak eskainez. Ikasturte honetan 3 gradu berri eskaini dira unibertsitatean eta horietan euskarak duen presentzia hutsaren urrena da. Gainera jakin badakigu historia eta ondareko karreran ikasle euskaldunen kopurua nabarmena dela. Baita irakasle euskaldunena ere. Beraz onartezina ikusten dugu NUPek euskarazko krediturik ez eskaintzea karrera berrietan. Nafarroko Unibertsitate Publikoak bere estatutuetako 118.1 eta 121 artikuluak urratzen jarraitzen ditu. Baita baskontzeren legea ere. Artikulu horietan euskara gaztelaniaren pareko hizkuntza behar duela izan aitortzen da. Baita euskaraz ikasteko eskubidea dugula. Baina unibertsitate honen sorreratik gaur egun arte eman den politika linguistiko negargarriaren ondorioz, gaur egun lehen aipatu bezala, euskara 3. mailan dago eta euskaldunon eskubidea zapalduak izaten jarraitzen dute. Egoera honen aurrean, NUPeko euskara taldeak unibertsitateko errektoratutzari euskararekiko duten jarrera aldatzea exigitzen diogu. Baita departamentu eta fakultate desberdinei ere, behingoz euskararen aldeko apustu garbia egin dezatela. Euskarazko kreditu kopurua handituz eta irakasle euskaldunak kontratatuz. Egoerak behingoz aldatu behar du. Gure eskubideak ezinbaitute zapalduri jarraitu. Euskaraz ikasteko eskubidea dugulako eta euskaraz ikasi nahi dugulako. Eta bai, euskaraz ikasi nahi dugu. Izen honekin dinamika bat martxan jarriko dugu datorren seihilekotik aurrera. Egoera larria dela uste baitugu. Aurreko urtean, euskaraz ikasi nahi dut dinamika martxan jarri genuen. Eta hainbat ekintzen artean, sinadura bilketa bat burutu genuen, zeinetan 1500 sinadura jaso genituen euskaraz ikastaren alde. Aurten, dinamika horri jarraipena eman nahi diogu, hainbat ekintza eta ekimen martxan jarriz, aldarrikapen zehatz batekin. Euskaraz ikasteko eskubidea. Informe bat osatzen ari gara NUPen euskarak duen errealitatea plazaratzeko gizarteak jakin dezan egoera zein den. Gainera, departament eta fakultate desberdinekin lanean jarriko gara negoziazio maila bat lortu arte, egoera honi behingoz irtenbide emateko. Beste alde batetik, Euskal Herrian dauden beste euskara talde eta euskararen aldeko eragileekin elkarlanean arituko gara, lehen aipatu bezala egoera plazaratzeko eta jendarte guztia jakiteko zein den gure egoera. Bukatzeko, dei bat luzatzen dugu NUPeko komunitate euskaldunari elkarlan honetara batzeko. Eta gure eskubideen alde gurekin aritzeko. Euskaraz ikasi nahi dugu.